Denboraldi berri bat dator BKL-rentzat. Klubak hainbat aldaketak jasan ditu eta jende berri asko iritsi da. Honek guztiak astear den denboraldia berezia egingo du. Bueno, aurten ikusi dugu direktibak laguntza behar duela, behar izan duela, ze gutxi egon dira eta gauza batzuk eskas geratu dira, ez. Orduan sortu genuen talde txiki bat, 4 pertsonakin, eta hasi ginen hor jendea bilatzen, eta pixkanaka, bilera batzuk eginez, lortu genuen jendea animatzea, eta oain aigea departamentu berri batzuk sortu ditugu, eta aldiz nineu kirol arlon sartutan abil, ez? Gero baita Euskaran eta berdintasunei garrantzi eman nahi dugu, eta hor baita badaukeu jendea, zerbitzuak, lehendakaritza taldea, eta uste dugu aurten oso ondo biliko gehala, eta gogokin ja denboraldia hasteko. Iaz, emakumezkoen senior taldeak denboraldi zaila izan zuen. Kide gutxi ziren taldean eta horrek emaitzak askarrak eragin zituen. Aurten mailaz jaitsi dira, baina taldea indartuta dator. Lehen urtea zaila izan zen, bai neskentzako, bai klubantzako, ez, azkenen jende gutxi zeon, eta partiduta 7 pertsona juten ziren, eta azkenen gertatu behar zana, eta jetxin ginen. Aurten bigarren nazionalen gare, jende gehiago lortu dugu lehen ibilizan jendea bueltatzea, hala ere, talde bain dio pixka gaztea da, baina eukiko dugu junioren laguntza eukiko dugu, eta nik uste aurtengo erronka politi izango gala, bainetzako pertsonalkin ere lehenengo esperientzia dalako senior batean, eta bai taldearentzako, nik uste neska gogotsu darela, eta denboraldi hon bat iten duen, eta, Gizonezkoen senior taldeak mailari eustea lortu du, naiz eta kantxan lortutako emaitzak nahikoa izan ez diren. Joan den urtean, 13 garaipen lortuta gero, horrela itxoin behar izatea, goiko kategoritatik taldea jeisten ziren edo ez, eta horrek gu ere arrastratuko ginduen edo ez, pixkat desmotibatea izan zen, ez? Baina azkenekon lep gora mailan egondan restrukturazio bategatik, gure eban mailan zeudenak hilo egin dira, horrek eban zeudenak jeitxe araztez dituen ez, gu ere mantentzeko aukera auki dugu bai. Gogokin gaude, lehen komentatu duzuen bezala gauza berriak egiteko asmo askorekin eta gogo askorekin, eta pixka bat gauzak martxan jartzen diren ja. Bai, baja batzuk badaude, Urretxutik zetorren jokalari bat, Urretxura bueltatu da, hangoak ere ebara jo direlako, normala, kanpotik ere beste bat unai Mundinano gurekin zegoena, berriz ere Altsasu aldera bueltatu da, baina, gelditzen gera herriko iadanak, eta aurretik ere utzita zegoen baten bat ere bueltatzeko gogokin dago, eta hortarako guzti hori pixkat kudeatzeko kanpoko entrenatzaile bat ekarri dugu, Urretxukoa, hain zuzen, Xabi Txiko, gurekin egongo da, esperientzia handiko entrenatzailea, eta nik uste dut beste bisio ikuspegi bat emango digu, eta seguro gauza berriak ere ikusi eta ikasteko egongo gehala. Nik uste dut kategoria, lehenengo nazionaleko kategoria oso polita dela. Maila altua dago, azpitik igo diren edo geran taldeak maila desentekoa daukagulako, eta batipat batik ere jeisten ari direnak eta ebara iotzea lortzez dutenak kategoria asko hobetu dutelako. Tolosa, Zarautz aurten jeisten da, maila Teknum igoera lortuzuna eta igo ez dana, horiek danak egiten dutena da maila asko hobetu. Gu taldea, nik uste dut oraindik ere badaukagula zer hobetu, beti dago zer hobetu, baina nik uste dut lehen urteko esperientziarekin aurten ere, pixkat kaina hori ematea daukagun, ez da. Nahiko genduke, ez dakit denboraldia gogorra izango dela, seguru, gaur atera da kalendarioa eta hasiera ere ez daukagu bat ere erresa, lehenengo Zarautzen kontra etxen, gero take kanpoan, Getxora joan behar dugu, ez da bat erresa izango. Baina nik uste taldea gogokin dagoela, kluba ere bai, gauza berriak egin nahi dira, gaztei ere juniorrak datozenak ere pixkanaka sartzen joan behar dugu, eta ez da bakarrik talde baten gauza hau, honek beharra dauka danona izatea. Eta orduan alde hortatik nik uste erronka badala kluba guztiarentzako eta ez taldearentzako bakarrik. Baina jokalariak gogotsu daude azken albiste hauekin eta lanean hasteko gogokin.